Mikeli Agirre naiz eta bi puntu bitze egina egiteko egiten dut bideo tutorial bat hau. em, Así que, Joseba, nire lankidea, agurtzen zaitut, espero dut bideo tutorial hau erabilgarria izatea eta irakatsiko dizut nola erabili Google Meet. Doainik da, Googleen bertan jartzen dugu Google Meet, eta lehenengo aukeran ematen diogu, klik, hemen nueva reunión hasteko, hiru aukera dauzkagu hemen, ba, lehenengoan gerorako utzi e, batxarra, bigarrena oraintxe bertan hastea, eta hirugarrena Google kalendaren bitartez programatu beste momentu batera. Lehendabizi, orain egingo dugu, bagaude airean edo em, normal jarriko dut, hasteko, eta bagaude batxarrean, bale? Hemen mikrofonoa erabiltzeko, lehenengo ikonoa aktibatu edo desaktibatu, orain ja ez litzateke entzungo, baina, bueno, berriz emango diogu entzuteko. Eta berdin-berdin bideoarekin, bigarren aukeran, orain ez da ezer ikusten, eta ez gaituzte ikusten, eta orain bai. Hirugarren ikonoa da, gure pantaila ikusten ari garena partekatzeko, eta hemen zenbait aukera daukagu. Daukagu edo pantaila osoa partekatu, edo ventana bat, baino ez, bale? Aukeratzen dugu bat, eta listo. Hirugarrena da errekzioak egiteko, primerakoa izan da. Eta agertzen da albo batean. Hirugarrena da subtituluak, eta jarri dezakegu ingelesez edo eh, euskera be. Ia ondo hartzen duen, proba bat da, hau. Bueno, ondo edo batxutan txarto hartzen du. Baina, bueno, ondo, niretzat erabilgarria da. Gero, urrengo emotikona da eskua altxatzea. Klasean egongo bagina bezala, eskua altxatu eta gure denbora altxean, gure irakaslea edo pertsona ikusten du eskua altxatu dugula, eta eh, gero gure hitza emateko. Gero hemen zenbait ajuste daukagu, adibidez vista, mosaiko edo barra lateral, adibidez mosaiko pertsona asko gaude, edo barra lateral printzipalki bat ikusi nahi badugu eta albo batean gure lagunak, adibidez. Gero fondoak ipintzeko, adibidez, erabilgarriena niretzako desenfokea, difuminatu fondo, eta ja orain atxeka aldea ja ez da ikusten, edo argazkiren bat jar dezakegu, hemen, logela bat baliz bezala, edo liburutegi batean, edo gure ofizina, egongo bagina bezala. Hau, zenbait aukera daude, hasi eta gu aukeratzen dugu gure gustokoena. Nire gustokoena hori da, atzeko partea difuminatu, pribatasuna mantentzeko, eta listo. Eta gero, norbaitekin partekatu nahi badugu, ba, eh, eman behar dio kode hau bidaltzen diogu, eta listo, bale? Hau izan da guztia, eta espero dute erabilgarria izatea bideo tutorial hau. Agur.